Egunon, bideo tutorial honetan ikusiko dugu nola zizelkatu irudi edo logotipo bat fondo batean. Horretarako abiapuntua da fondo irudia, kasu honetan JPEG formatuan, eta logotipoa ere JPEG formatuan dago, eta hasiko gara irudia edo logotipoa PNG-ra bihurtzen gardentasuna aplikatu ahal izateko. Horretarako Jetun aplikazioa erabiliko dut, tresnetan bihurtu formatua eta PNG-ra bihurtuko dut. Behin bihurtuta, hau da erabiliko dudana fondo honetan jartzeko. Irekiko dut irudia GIMPekin, eta zizelkatu ahal izateko eki behar dugu zizelkatu beharrekoa beltzez eta gainerako gardena. Orduan hautatuko dut kolorez, hautatuko dut gorria, eta betetze tresnarekin beltzez beteko dut. Ondoren hautatuko dut xuria, eta supr teklari eraginda kenduko dut, ezabatuko dut xuria. Logotipoa ja beltzez prest dago, orduan gordeko dut, fitxategia esportatuko dut, aldatuko diot izena, eta jarriko diot beltza. Esportatu. Orduan, bi hauek dira erabiliko ditudana. Fondoak kasu honetan 8x8 tamaina du, orduan tamaina horretako irudi bat irekiko dut GIMPen. Fitxategi berria egingo dut, eta fondoaren tamaina jarriko dut, kasu honetan 8x8 eta importantea fondo gardena. Ados. Fondo garden hontara ekarriko dut logotipoa geruza bezala. Fitxategia ireki geruza gisa, eta hor hautatuko dut lehen egindako logotipoa beltza. Momentu enten posible dut ajustatu tamaina eta kokapena, kasu enten tamaina handituko dut, eta horretarako erabiliko dut eskalatzeko tresna. Kontu handiz egin behar da, ez deformatzeko eskalatu. Momentu enten egin behar duguna da beltza dena hautatuko dugu, koloreren arabera, beltza, eta maskara aplikatuko diogu. Txandakatu maskara asgarra, eta horrekin lortzen duguna da gorriz agertzen dena, gardenduko da, eta beltza mantenduko da. Une hau da, zizelkatze efektua aplikatzeko momentua. Iragazkietan dekorazioa eta klitxe zizala. Hemen bi aukera daude. Aria txuriak zizelkatu ala ez. Horren arabera zizelkatutakoa geratuko da egurrean ondoratua, edo horrela jartzen badugu geratuko da zizelkatua baino erreliebearekin. Hemen hoberena da probatzea bileratara.
Nik kasu honetan erlieberekin zezelkatuko dut. Ados egin, eta segundu batzuetan bukatuko du lana. Ikusten dugu errepikatzen duela irudia, baina hori gero desagertuko da. Eskuiniko aldean komeni da jartzea geruzak ikusgai. Ikusten dugu hainbat geruza sortu dituela, eta une honetan egingo duguna da ekarriko dugu fondoa geruza bezala. Fitxategia ireki geruza gisa, eta zurezko zur fondoa irekiko dugu geruza gisa. Pasatuko dugu geruza hau atzekaldera, eta garbitzeko kenduko ditugu bi geruza hauek. Eta kito, lana egina, guen ja batetik gordeko dugu proiektua aldaketak egin alizateko, eta gero bestetik irudi egiteko egingo dugu esportatu, fitxategia, esportatu, eta egina dugu lana.